Apa kaixodonei ongi etorri beste behin ere Joxgelen txokora, Joxgel nauzue, eta bueno, hemen naiz beste egun batean ere zuekin Minecrafteko nire mundu honetan, zoragarri honetan jarraitzeko. Bueno, gaur ere, ez da lehen da biziko aldia, baina bueno, gaur ere aurreko ataletan bezala aldaketa asko sumatuko dituzue. O ez agian, baina bueno, e, bueno, modan aldaketa egin nuela eta berriro mapa berri bat sortu berri izan duet, zeren nik nahi nituen mehatzeak ja gaizki sortu zian. Lehen aurreko atala ikusi duzuenak ikusi zen ezaketen mehatze barruetan zulo handiak ziela, eta bueno, horren erruz ezin izan du, gaitu nintzen pixka kreatibo moduan inspekzionatzen dena, eta bueno, esango genuke bat etzala berrezala. Orduan nindetena izan da etxe berdinan sortu, kutxatan gauza berdinak jatoitut, bideoak ikusiz, bueno, ala jarrietana, nire barruan dakatena ala sartu jarrita dakat, ikustezuen bezala ez dakat ezer jarrita, burdin antzirik handa ezer, oain jantziko dena, eta bueno, gutxi gara izan, oain bintzat atal berri honi hasiera ondo eman genizeioke, beste berriro aldaketa egingo, moda bintzat, akaso pak de tekstura esatean, bueno, itxura aldatuko jo joku bai, baina bueno, hasingo be. Lehenik eta bain, lehenguan mehatzean lortutako mineraldana jarriko ditugu egozten, labian. Ara gila hemen. Vale, liburu hau dakat baita ere, ez dut gutxi, hemen ikustu ez, materialakin zer egin dezaketen. Inberdetena da, aparte etxe honi ingo jat, bigarren solairu bat, ez da, nola ingo eten, baina, bueno, modo horrentzako zati bat ingo, gero magiakin esartu, magia, enkantamentuekin nahi esartu, zeak egin ditut, pozilloak, ez da, nola esaten euskeraz, egia esan, pozilloak ez da euskeraz, eta traduzioa ikandagen. Eta, bueno, pixkanaka jungo gauzak egiten. Ikusiet, arpidedun batzuk bai jutela, hiru uste diala, bat noski nire lagungari infernu da, bestea ez da egitzein den, baina bueno, ongi etorri denok, ongi etorri Joxgelen txokola, dana ongi etorri ez zarete. Eta bueno, esan da bezala aurreko bideotan esan duten bezala, eozein galdera ezuela o lasain, komentariotan jarri, saiatuko nahi erantzuten, saiatuko nahi izan ezke baitaren serie honen bideo hauen barruan erantzuten, ointzat lagun baldin bazaitzaket hemen bertan erantzuten, osea que ez preocupa horretik. Bueno, eta esan bezala, mapa honen aldaketa otan izan zen batez ere, hasi nintzen obsidiana bilatzen eta enun obsidiana bilatzen. Horrek arazoa handi bat ekartze hitze, ezin dut enkantamentu ikin da ezin dut zerrin. Ezan berga sorti egin nola baitak eta hortxe fondoan ikusten bezala, herri baten ondoan erten nahi da, bueno, laizten hijo herri hori sakeatzea, como nahi zen plan lagunak bezala, eta ustu ingoet. Behin baratzako gauza hartuko ditut, eta hola gauza egin ditut. Baratzare, lehen negana bezala jarriet. Osea, fiatze ez danak, konprobatu lezake aurreko bideoak ikusita, nola, baratzea ikuste dut bezu gaina, txikiago dazkat, landariak, esan berrakat baita ere, ikuste zuen bezala, hau betiakat, eta hemen, 3 eta 2, lehenea lan ezkan. Osea, que, arbeitin bede gauza bat, hori normal jarrita da, listo. Eta, bueno, horrengo galdera bat ingoizuet, ikusten nahi izaten da nahi. Nik egin gustatzen izkiten, 2 teksturepak daude. Bat hau da, oain ikusten nahi izatena. Eta bestia da, oain txekarriko izaten hau. Eta, bueno, nahiko nuke esatea zuek zein gustatzen zuen gehien. Oain ikusten hau, politagoa, beste zaharkituagoa bezala. Berri hau berriz da askoze zentziloagoa, ikusten bezala dana askoze garbilagoa daia, leunagoa, definituagoa bezala ikustea, eta ez dakit, haure gustatzen zait. Gero badakat beste bat, behitare, baina nahi etzai gehiagi gustatzen, haber zuek ze esate dezuen. Light. Dokucraft izen hau. Baina ez da bate, definizioa oso eskaxak, ikusten bezala resoluzioare hausko handitzeu letrena, baina bueno,
Baina erakutsi dizuet, a ber zetatzen zuen. Bez, ikuste duen bedela ja pikotxabeare oso markatuta dago, koloriak oso kargauta, bueno. Lehen jarritan una jarrikoet, eta bueno, zuek ikuste bali mazue bat emat gehiagik gustatzen diolena, ba esan, eta saiatuko naiz hori egiten. Ea ba, burdinantzi osoa bukatzeten jartziaz. Venga, oida, listo. Back to the game. Listo, hemen. Honekin neko izango dugu. Hau egozten utzi jarraitu dugu, hemen sartuko ditugu gunpower, haure bai. Ingo detena, meiru ba, gero itzultzen izan ingo det, teletransporta horiek. Ikatza guztia sartuko ez, hemen badazkat, fletxak hartu ingo ditut. Ez da egiten badakaten ez dut eukiko. Ez da gaz sokaik, arku bat inberdet aldeten azkarrena. Baina, bueno, zapatak ingo ditut. Zapatakin. Zapatan jantzi, eta... Bueno, bengo zosua azkat. Hauste ditutenean pikotxabekin eta bukatzetenean jante ja ingo ditut diamantezkoak, ze behatzi lortu nituen azkaren aldiz. Hemen ikusi zega bite? Bitu, ben behatza bat erregin azpilan. Zer topatzea da hemen. Eta egia esan bat, bastanteko... Ez da hit... Nervioak jarri zizkian ez bilatzea bate obsidian ikan. Ze enderra erakutsi nahi zuet, osea nederra nahi joan barkatu, nederra juteko portala iteko ba obsidiana berdet, eta ez dut bate obsidiana ikusi. Horrein, berriro sortu dan mundu hontan obsidiana ikan bada hon. Bitu. Esmeraldakin ogila. Libro encantado, a ver. Honek, grabia eta esmeraldakin flinta. Flinta. A ver, hauek, hola. Pixkat sakurra ningo, esateana barkatuko ze, baina hau oso ondotoriko ze gero, Bai, barkatu. Barkatu ez? Hemen, venga. Eta behin diparatzean izan jau, gauek azena joak eta eukiko ditu, seguruna. A ver. Hemen digan, zer gehi da, a ver. Bitiri. A ver. Hau, honek ez tegitze, honek zateiten. Honek. Glowstone, interesgarria. Aurrego hartu bet, arrautzea. A ver, gola zer dan. Ez dago ezar. Behar, jetxiko da. A ver. Ez da libure gehiago. A ver, labia ikatzi badon. Ez da labeik, vale. Ja petatzen lapurtzean. Zer jatorra nahi zen. A ver. Esmeralda eman daizkit. Vale. Osea que... Txuletila gordinekin horrek, esmeralda eman daizkit. Hemen ez dago ezar. Benetan ez da gazuela... Benetan, a ver. Ze kaka. Ez dauki ezer. Ikusten nahi neonekin berko batela... A ver... Kagun esotz. Neonekin berko batela nire... Granja, hauek ez daga ezer. Zena, da herri bat, baina bastante txirua esango nuke dela herria, Herria, bueno. Herria baina gauzua esango nuke, baina. A ver, segin gode, bilatzeten... Mehatze desente xamar bat. Sartu eta... Zer egite horrek hor? A ver, bere bila... Bitu, itzaletan... Hori. Venga, tarri. Horiak eta gai. Benetan... Aman gaina... Bueno, izertan nahi gara. Venga... Popatik hartzako nahi, benetan nahi algai. Izerriko honena danak asmatzen, no? Zauen dio. Venga, hombre, ahí. Zenbat emantzikiak gorde, hilakatu itxiak eta ahí. Zauen dio, Esqueleto puta. A ver. A ver. Hemen, honek emateu. Sarrera bat. A ver.
sarre bat emateu, ikusi ingo du, gaur baino, hemen bukatzea. Eske nik indako mehatze bat nahi bilau, ez da, bateko goik, neone pikatzen azteko. Egia esan, A ber, honek azertan. A ber. Hori da, perretxikoak, a ber. Ahora bendiga, garrituko dugu. A ver. Iepa. A ver. ¿Ves? Hori da nik ulertzen zetena. Ikustezue? Hor cobblestone egon berko, osea cobblestone, obsidian egon berko luke. Ta, ez da izeba, ez da obsidian hor. Hori da nian gaten arazoa. A ver. Oh. A ver. Hemen. Hau obsidiana dauda. Obsidiana bilatuet! A ver. Ez da gat cobblestone. Ingo detena. Hemen pikau. Eta pared bat jarriko dugu behen. Zorion txui nahiz mutilak. Ez tezu imaginatu ditu. Baintxe nengo larrituta. Nik indeten halak eta honen kulpa digan akaso obsidianek ertengo etzelakoan o sortuko litzalakoan mapa hauetan. Eta bueno, ikusten danez, bada obsidiana, diamantiare bakat, asike hemen festa jarraitze du. A ber, ura ez da beste numete izartzen. Bale, oso ondo. Bai, beltza. Hola. Bueno, hemengo dena txoko txiki bat. A ber, egurra badakat ez. Ez diak esango, me caguen la... Ezin dut hartu labia bai, ez da gate gurrikan, me caguen dia. Bueno. Ez gaitu desesperoko. Obsidiana bilatu ja, orduan. Oini beretan ertera bat bila hor mendik. Eta galdu gabe, noski, eta nien nola galtzen artista da nauken. A ber. Mutilak. Teletransporteko katxarro kortako oso ondo tortzea. Zen hemen jetxi naiz eruan moan. A ber. Bueno, hemendik jarritu da. Biloko naiz, ingo deuna hemendik eskailera egiten hasiko geha. Aldoan hartiko dugu, noski. Jaka hemen jarrita gehan. A ber. Grabele, nigatetanako, amen. Tiripiti. Txukun nigatena kamina bat, goitikan beheraino. Ondo, hola galditza anima, eleante. A ver. Así, no. A ver, la gravilla dana. A ver. Hau nengo dana, urriturri hau kendu. Guazen gara. Guazen gara. Eta horri.
Esperientzia dara galdu indet, hori, osea... Etza zuela pentsa, indeten jugada izan dela hor, azti joko bat, hor, nik etxe berri jai, dana ondo azteko, da holakoak, ez. Ikusten bezala nik sakrifizio bat indet, hogeita piku esperientzi mailan itun, eta baina ez. Orduan, espero ez denak ulertzea. Baina, bueno, ulertzez dune, sentitzea mutila, honeskaz, bizitza holakoek. Eta, bueno, ingo dugu, esan deten bezala eskilarak iden. Gau ez da, orduan, imaginatzen bezala hain zombi pilu ertengo zaizkit hemen. Baina, nahi ez tibatea xola. Burnizko zeak inda janari jakin. Hau inda zeok. Vale. Orduan, oan ingaten da, alboaka. Eta jarritu ingo dugu. Dama altura hogei. Ena izena fikatu da, nun nekan beste zera, baina. A ver. Tiripiti, piti, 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 piti. Bueno, oain hortigan jarrituko dugu. Ahalap. Hemen ez pasatzeko antotxatu jarri dituz, ikusten nahi berak hasiko nahi eta jo naizela porkulo hartzea. Hemen ikusi behar dugu, hortik handela. A ver. Jarraitu ingo dugu. Eta, hemen beste pixka bat, azkenengo bat. Iepa, mutila. A ver, beste antortxa bat. Tak. A ver, guazen horrega. Bitu hor, antortxa bat dago, osea, que horrek nahi esan, ni hortikan, eta horrek nahi zela. Fuera. A ver. Hemendikan. Hoi jugada azkarra indeten, a ver. A ver, gain xamarren ertetean hemendikan. Nahi irtzu behar, lehen guztiet hemen ingunutik etorri nahi zela, bai, hemendikan. Ez da ikuste, baina, bueno, jarri ingoitxuko hemen, antortxa batzuk. A ver... Ez da, egitea zen, terra hemen izan, ez da hemendik, a ver, fuera. Kian dingo dugu. Haure bai. Haure bai. Eta bestalde bat izango bai. A ver, betxur ez, ja galdu naiz, ja ez da egiten egitorren izan. Hemendikan, hori. Bueno, vale, hemendikan. Ez da egit, a ver, ez da gatezak, jode, egurra astu intzait, tio. Nola gat, egurra astia. A ver, hauken dingo duzu, ez dela naztu ingo naiz gero. Hemen, argira ikusi ezkero, fuera. Dengo deuna da, hemen. Vale. Baina garri ditu gait. Hortigan. Vale. Hola, etortzen aizain aurrena. Bagita horrek agu naizela, hemen dikongo gara, ber. Vale, hemen argila eta nundigan. A ver. Enez torre ez batetik ez bestetik. Enez torre ez batetik ez... Ez, hau dia... A ver, fuera.
hemendik, a ver. A ver. Ze hor dira. Bez? Ez que artista da, ni galtzena, zioen munduko pertsonek onena galtzen. A ver. Ah, bicho, vale, fuera. Claro. Se va ni Juan. Vale, ingo dena, hemen. Hemendik auken du. Tola baki, tak, beraka. Oh, slime bot, torri. Fuera. Eta ze ez dira slime bolik eman? Amen. Bueno, me jarriko deu. Obsidiana. Mehatzea. Vale, eta bain berdat, etxe aldagun. Eta etxe aldatik. Non. Txain, ingoetara mapatikan. A ver, weaponsak. Fuera. Back. Weapons, remove. Vale. A ver, etxe jarri gabenekan? Bai, jo etxe jarri gabenekan, marka jarri gabenekat. A ver. Bueno, ez dira slime bolik ematen, baina mintzat esperientzia emate. No, etxea majua. Bitu. Aprovechatzen, egur hartuko dau. A ver. A ver, kontzentro bengo, Bastante loguretuta, mutilak, o sea que... Ez preocupau, nekia, bakizu, jendia lan eiteu, lana nekatu iteu. Nekia, ze aparte, sasoiare gazta biteu lunak, lana itia txarra, baina, bueno, segun jo, dirua besteik ez du, esarriko ematen, no seke, lana inberkoa. A ver. Eta, bueno, oin iruditzen zaitala momentu oso ona. Hori bitxu, amaika gero. Amabi, bale. Hain ingo ditutena teletransportiak. Redstone, egurra bakat, sortzi, sortzi. Bale, buruz batzen izan. Bai, ara. Uste tola zala, a ver. Etxo ez, no tenemos diferencia ondo tortzen ontago gauzetako bitxo. Ona jartzezu. Eta esan, hau iteko, bitu. Hemen galderik urrega emate jat. Eta hartu nintzatena bain. Burnila. Redstona. Bingo ditu dago itzatik. Redstona. Bi antortxa. Listo. Bat. Antortxa gale. Eta bi. Bale, eta gainin berdetu baitere. Mana, bestia garrisa. Bestiala. Bat. Eta bi. Eta baina hau hemen. Ez. Bale. Lapis lazuli.
1000 lápiz lazuli gehiago behar. Tartian, beran, bat, eta bi. Momentuz, hemen txegarri bat teletransportia, batian, bueno. Ni pentsatzet imaginatzet, ja jango zuela no funtzatzen, baina, bueno, erakutziko izu azpane, hemen, bat jartzet baita ere, eta ni hemen sarte bali naiz. Bez? Horretetan naiz. Ez da gabestikan. Bueno, mutilak, holaxe, mila esker beste egun batean jarraitzeatik ere bideo txoro hauek ikusten, eta hurrengo batean izango gara. Izanuntza mutilak.